Iñaki, lehen aldia da, txakurrak trebatzen ari zaretela, zer eta biletak topatzeko. Bai. Zergatik hasi zarete txakurrak horretarako trebatzen? Gure lana da, drogan trafikoa, baina drogan asuntuetan bere dirue asko mobilan da. Eta hori dirue topetan badozu, beste proba bateko zu hori delitu aprobatzeko. Hemen ikusten dut, biletak dituzuela txiki-txiki eginda, eta hau da metodoa txakurrak trebatzeko bileten topaketan. Bai, egiten duguna honegaz da, hau txiki-txiki dago lez, galtzardi beten sartzen dugu, eta hau saltz, ikustezu mesedez. Hau telia edo galtzardi edo nahi duzune, hemen sartxan dugu. Hor barruan? Hemen barruan dago bilete eta sarratuk edan, hemetik ez da eskapetan, ezer. Orduen, honez zilo batzutekoz, eta usinek ondo urtetan dugu. Eta oin egiten duena sarratu ondo, eta gero txakurregaz jolastu. Azten zara, lehenengo paraje botaten, eta animetan txakurre, venga, karri, venga, bilatu, venga, topaixu. Zurra sartuk eran, hau honen usine ikasten dugu. Ze hau honen plastikoek usin beteko, baina biletiak beste bat. Errepetukute gara askotan, asoziaten dugu txakurrek, beran juguetiak biletian usin edokola. Eta holan lortzen du, gero biletia topetia. Hor sartuko zenukete, denetarik. Hemen ikusiko duzu goin, zer dekoten. Jatzi zati beta. Eta honegaz hasten gara gehienetan, txakur barri betegunean, jatzizek usin asko deko, eta erreza ezin ditzen txakurrentzat honegaz hasten gara. Zen betarretan duen preparitia txakurre, gora bera hilebete. Azte beten igual txakurrek jakiten deu zelan dan usine. Baina gero, entrenamentuekin berdire, situazioek kanbietako, eszenarioek kanbietako, apurbet hori entrene, txakurren lana hobetzeko. Esan behar dugu, txakur bakoitza pertsona berarekin egoten dela beti, ez? Hori garrantzitsua da. Bai, hemen unitatean sartze zerrenean, obligazioa dekozu, zure lanak abetan zunean bere, txakurre zure gaz joan behar da, zuretzera joan behar duzu ez. Bai, holan deku, konprentazio gehiago, hobeto ez eta zure txakurre, eta lanean, beti jakingo duzu hobeto zer pasetan da kontxakurreri. Ikusi duzue txakur hauek ederki trebatuta daudela, lan bikaina egin baitute. Berrozitik, Lierni Agrezabala, Euskal Herria zuzenean.